Aretxabaletako lanbide eskolako ikasleak rally txapelketarako auto bat gertatzen ari dira eta Valentziara bidaliko dute egu bakoitzean txapelketa bat jokatzera. Lanbidekoak Euskal Herriko Automobilismo Federazioarekin elkarlanean ari dira gertatzen serieko automobila rally txapelketarako eta gaur goizean lanbiden bertan izan da federazioko presidentea. Eta, iruditzen zat, gauze politia dela, porque haigana intentatzen da pixket enseñantzia industrie eta deportie batea jutie proiektu hontan. Auto hori orain arte Txus Jaiok probatu du eta egu bakoitzean esan moduan Valentziara eramango dute. Miguel Fuster Espainiako txapeldunak gidatuko du auto hori domekan jokatuko den Valentziako Abart kopan. Nik uste proiektuntzako ona dela, olako txapeldun bat montatziko txie eta arekin de Txus Jaioa da hemen testa egiten eta danan informazio gina igana lortzen da datorren urteko kotxi prestaute gotie. Valentziako txapelketaren ostean baina Galiziara eroango dute beste lasterketa batera. Lanbideko ikasle eta irakasleak oso pozik daude lasterketa kotxe bat euren eskolan ari direlako prestatzen. Joseba Beristain irakasleak esan digu ikaslendako oso motibagarria dela, eurak egunero ikasten ari diren gauzen erabilgarritasuna ikusten eta aplikatzen ari direlako. Eskola aldetik oso proiektu interesantea iruditu zitzaigun, ikasleak eta ere asko sartzen direlako, involukratzen direlako tipo hontako proiektuekin eta oso motibagarria direlako. Eta guk hemen ikastetxean pixkat egin nahi izan duguna izan da, kotxea hobetzeko, zer gauza egin daitezken ikusi, aztertu, eta modifikazio horiek egin. Lasterketen ostean asmoa da kotxea berriro lanbidera eroatea abenduaren erdialde ingururako, eta orduan ere aldaketa eta hobekuntza berriak aztertu eta egingo dituzte datorren urteko koparako gertatzeko. Lanbidek beste modu batzuetako proiektuak egin izan ditu orain arte, baina lasterketetako kotxeekin egiten duten lehenengo proiektua hauxe izan da. Etorkizunean espero dute horrelako gehiagotan parte hartzea, ikasleen prestakuntzarako oso positiboa dela uste dutelako.